Bueno, eguno jainkuak. Venga, behintxe berriro ere, Trapagarango bide berde honetan. Ja, bigarren zirkuituari, 6.2 zirkuituari asera emateko. Esan izuen pasaren astean edo ezakit editatuko dudan bideo hau. Beste antzeko bat egingo genuela Matamoroseko aldatza beste aldatz batengatik aldatuaz. Eta, Matamoroseko zea hori orkonerako osoa hemendik jarraiki da, justo bidegorria amaitzen den tokian. Hor, garbigun edo antzeko kontu badao. Eta guk, azkenengo tunel hau, edo azken arreko tunela hartu baino lehenago, hementxe Larboledako, Sigisaga ederreko errepide hau. Hortik sartuko gara, justo motorra doan tokitik, eta kurbaren goiko aldean, hor ezkerretara dagoen pista batetik sartuko gara. 25 metro dira, edo 50, eta hortxe bertan duzue. Eta justo, aldatz hori, hemen, Argalario zonaldeko mendietatik edo doa, eta eramaten gaitu zuzenean, Argalario mendiaren eskumako maldara. Alde batean errekatxo genuke, eta bertzean, justo zonalde guzti hau. Saiatuko gara, Argalario bertora igo, eta guk jarraian Piruri aldera jarraituko dugu, eta berton beste bitxikeri bat kontatuko dizuet. Así que, aldatza orain astera goaz, eta animo mutilak! Lo decimos nosotros, lo dijo un artista vasco, Tabasco, Tabasco, lo del ojo era Tabasco, no lo decimos nosotros, lo dijo un artista vasco, Zorira iztua protagonista, lo dijo un artista vasco. Eta beira, ez dakit ikusiko duzuen, baina hortxe behian bidegorria, langa horren aldetik etorri gara, 200 metro dira errepidetik ona, Eta hemen beste aldatz bat. Honetatik gehitzen ginean aurreko hartan, Matamorosetik Larboledara igo ginenean, gero gehitzera guztia hemendik egin genuen, eta bidegorria ere sar gintezkeen, baina hartan ere gaurkoan egingo dugun bezala, ez etxolakoa, Goiko pistatik hartuko dugu berriz, eta pare kilometrotan koinzidenteak izango dira bi bideak. Baina handik beste desbiderapen batera helduko gara, eta guk oraingoan Argalario errepide gorantza egingo dugu, eta hartako hartan egin genuen justo kontrakoa. Argalarioko bidean dagoen langa kanadiar batetaraino. Beraz, orain 2 kilometro edo, berdinak izango ditugu, bi zirkuituen artean, eta berriz pasatuko gara orkatzak atera zitzaizkidan Pinadi hartara, baina gaurko egunean, eguzki honekin, ez dut uste halakorik topatuko dugunik. Beraz, pista eta aurrera!
Eta hortxe, aurrera jarraitu ezkero, lehen aipatu dizuedan, argalario aldapa hasierako langa kanadier otera jisten gea, baino gorantzko hartu ezkero, mendidantzagoaz, Justo hor, 5 metro errepide zeharkatu behar ditugu, maldan gora jarraitzeko. Baina, zonaldea esagutzen moduzue, ez jakingo duzue zertaz ari naizen. Ni ararte noa, eta nik uste horrengo ja imagina argalariokoa izango dugula. Beraz, animo eta segi aurrera! Eta agasarrek duri, Izetxoa dugu eta denbora askorik ez du galduko gauzak azaltzen. Gainera, gauza batzuk azaltzea eta horretxegatik gaurko gizarte honetan hain tontoa gara, gauza batzuk azaltzea debekatuta dago. Eta hobe isirik egotea, baldin eta ez baduzu nahi esertxarrik gertatzea. Eta besterik ez, hementxe errekatxo baiara aurrean daukat, egin nahi izan zuten kanteraren aztarnak ere nire begiekin ikusten nago eta badakigu, garai batean sistema gauzak zailago zituela eta zergaiti zituen zailago. Argalario orantza, eta handik pirulila, piruli eta pirulitik bera piruliko pista hartu, handik bera agriz beteriko pare bat pista daude. Gaurkoan ere, ez dakit, bosta kaldera jango dut, grabazio kontu hauek eta, nire mobil kutrarekin, saiat dira, eta biziketatik jeitsi eta igo nago denbora guztian, eta zirkuitoak 2 ordukoa badira, grabazio egunak 4 ordukoak eta izaten dira. Beraz, GoPro mierda horietariko bate merke ikusten baduzue bigarren eskuko konturen baten eta abisatu mesedez komentariotan pusket gogaituta nago nire grabaketa sistema analogikoarekin. Venga egoazen jarretzera eta goratzarre gure lagunei.
hor ganeko eta ganekoko kukutza. Hori ere, ez dakit, hitz interesgarria. Ze Galdakao aldean eta beste leku askotan badaude kukutzburu izeneko menditxoak. Eta kukutza bai nik entzuna nuen, hori zala ez da, menditontorra. Baina nik uste gehiago dela, kukutzburu kontu horrengatik, horrelako, hemen hain ohikoa ditugun, mendi luzeska horiek, piko txiki askorekin eta sasiburu ere horrelako xea da, ganekoren perfil hori antzekoa, eta ia lautada antzekoa direne mendi zorrotza horietan, badago menditxoren bat, igualde, garaiagoa dena, eta normalean kukutzburu izena duena, berez kukutza kordillera antzeko, kordillera da askozaz ere handiagoa, ez dakit, sasiburu bezalako mendi magalak eta ganeko antzekoa direnak, eta ez dakit, asmatzen ari naiz, kukutzburu kontu horretxegatik. Bueno, ganeko hor, hamentxe mendibileko piruli. Bueno, gu benditxe beratik joango gara, hor, justo piruliaren sokogun horretan Arnabaleko minak zeuden eta gero herriska zegoen tokitik pasatuko gara. Eta bertoko kargaderoak eta berriro ikusi, hori beste programa baten ere erakutsi nizuen jada. Hartako hartan, Mari Carmenekin joan nintzen, Oiorako errepidetik gora, hasierako sufrimendua. Bueno, esaten dizuenez, hemen dijitxi, aldatza desentea dago niretzako, nire izan teknikoa. Bueno, hemen asko nintzat ez ezaguna izango den leku bat. Arnabaleko minak, herria pixkatxo bat beraxeago zegon, hauek zeru garbian egindako esplotazioaren aztarna dira, ikusten duzu nahiko armena dela. Hemen zelako zulotzarra genuen edo daukagun orain, lehen mendi izango zena. Eta karakteristikoa dira, justo horrekin imaginan ikusi dituzuen bankada edo zera horiek. Hemen arrozik ez, beste ekintza batzuetarako ziren balkoi horiek. Ganeroitz, apuko. Hortik, Sarameditik horragora, baduzu beste aldapa polit bat, hormigoi armatukoa. Venga, postitxo bat horrek errekatxoko, Txima, Luis, no seke, bertoko kulturretxea edo orain ez zaita eteratzen eitzena. Bueno, hementxe, berriz etorri beharko naiz, traka ondo egiteko, makinak eta sartu dituzte hemen ez dakiz zertan dabiltzan, pinua edo botako zuten, eta horretxegatik da zisko egina dago guztia. Eta, karo, atze urila eta kristoren basatza dugu hortik atzetik, eta, neko txartu dabil, beste baten etorri beharko naiz, Lagorrigako edo nik hartu nahi nuen olabarretarako bidea horixe da, eta berriz ere aldatza, gero guzti hori go, eta berriro pirulira eta berriro jitsi, larrai. Gaur, alpertuta nabil, den orduarekin. Bueno, traka egiterakoan naiz hemendik joango, baina hemen baduzue gero azpitik ere, beko aldetik ere argazki aterako diot, hemengo minetan, batzen zan mineral osoa, gero, astoekin eta plano inklinatu baten bitartez, hemen ditxikoaten zan, Hemen dugu plano inklinatuak, gero gainera guikiloken eta ikusiko duzue marra zuzen bat,
eta hori garai bateko plan inkinatua, eta gero antxe, Arnabaleko herrian zeuden kontenedoretara edo bilgune tokietara heltzen zen mineral guzti hori. Hemen ateratzen zuten apiko ipala edo dinamitarekin ateratzen zituzten harri guzti horiek, bagonetetan kargatu eta hemendik bera Arnabaleko herriraino. Eta geroan biltokietan hain txekusiko ditugu nahiko, bueno, ez dakite, azken aldi honetan zelan deuden, sasiz eta beteta zeuden, eta ez dakite askorik ikusiko den. Han biltzen ziren, eta gero, gertatzen dena gero, errekatxon bertan ere badaudela bilgune batzuk, eta hemendik Arnabaletik errekatxorako, baiararako aldapa nahiko handia dela, eta beraz, lokomotora eta ezin litzatekela ona gora ailegatu halko. Errepidea dela, gaur eguneko errepidea dela garai bateko lokomotoraren bidea. Baina onaino heltzen ote zen. Hortxe bada, plan inklinatuaren azkenengo zatila, bi zati ditu. Lehenengoa, hangoitik hasita ez da hain aldapatxua, baina bigarren hau, hone bai, aldapatxoa badu bai. Eta, bueno, hemen txea Oiolak urtegire igotzen dan errepidea, eta furiosa akusten badit. Horentxu, Arnabal herria zegoen tokian bertan egongo ginateke. Hemen albo batean Oiola ibaia, edo errekatxoa, hau zuzenean doa Castaños errekarekin bat egitera. Eta gero Gorostiz aldera dijoaz bilak elkar maitemindurik. Orain ikusten duzu, bai. Bueno, hortxe bilgailua. Beraz, plan inklinatu honetatik heltzen ziren gauzak, horrak bilgailu horretara sartuko zituzten, eta printzipioz, holako bilgailuak eta dauden tokian, trena heltzen zen. Ze horko alturatik, zuzenean trenaren bagoietara botatzen zuten. Pla, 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 pla. Harri guztiak garbitu egin dute. Hau lehen txartuago zegoen. Eta, hemen txe, ez dakit nola esan, zabalgune handirik ez dago. Bueno, etxeak ere, maldetan egongo ziren eta edo nola. Barrakoia zegoen, Guardia Zibilaren kuartela ere bai, txerifaren edo jefian ofizinak, eta taberna, noski, hemen badugura parke zoragarri bat, garai batean, gizarte hura nola sortu eta zapustu zen apenas 20 urtetan, ez dakit Arnabaleko pobladoak edo herriska 20 urte baino gutxiago irango zuen, Berriz itzuli beharko gara, traka ondo bideratzeko, eta justo entxe, hemen nire aurrean ikusten ari naiz orain pasaden urteko irailean egin zuten Barakaldo pulmón de acero! Izeneko uzi probaren tramo berri bat ireki zuten, eta justu nire aurrean daukat, eta hortatxik jeitxiko naiz traka ondo bideratzen dudanean. Bueno, besterik ez, hemen Arnabaleko despoblado honetatik agurtzen naiz, eta urren artio, bideo hau ja martxoko lehenengoa izango da, ez dut ere zuen pazientziaz abusatu nahi eta. Beraz, urren artio eta ongi izan!